Arratsaldeon denoi, eta eskerrik asko Debako Bizikidetza Batzordearen izenean. Ongi etorri, bertaratu zareten guztioi, eta udaleko YouTube kanalaren bidez ere mahai inguru hau jarraitzen ari zareten guztioi ere. Abenduak 10ean, Bizikidetza Batzorde aurkeztu genuen herritarren aurrean eta bertan, udaleko alderdi guztien babesarekin, batzordearen asmoak agerian jarri ziren. Debarren gertuko historian ere, giza eskubide urraketa eta sufrimendu andana bizitu izan direnez, hauek ezagutu eta aztertu nahi ditugu. Lan plangintza lantzen asterakoan, efemeride hau gainean zegoela konturatu ginen. Burgosko prozesuaren 50. urtemuga. Giroa eta egitasmoak zabaltzen ari ziren eta aukera aprobetxatu nahi izan dugu orduan gertaturikoak herritarrengana hurbiltzeko asmoz. Gaurkoan mahai inguru hau antolatu dugu, baina gogorarazi nahi dizugu, urtarrilaren 30-tik Santa Maria Elizako klaustroan esposak eta erakusketa martxan dagoela hurrengo igandera arte eta bertatik pasatzeko gonbidapena egiten dizuet. Lehenik eta behin, eskerrak eman Javier Buzez Aranzadi Zientzia Elkarteko historialariari eta Itziar Aizpurua Burgosko prozesuan auzipetua eta Debarra denari, eta baita ere Gipuzkoako Foru Aldundiari erakusketa Debarra ekartzearren eta Debarroi aukera ematearren garai hartan gertatutakoa ezagutzeko. Besterik gabe, lehen zati honetan kokaberen gisa garai hartako irudiz osatutako bideo motz bat ikusiko dugu, eta ondoren Oier Narbaitza kazetaria den bidez mahai ingurua dinamizatuko du eta ezagutuko dugu bertan gertaturikoak eta bizitakoak. Mila esker guztioi.
Arratsaldeon, jakingo duzuen moduan, frankismoak eta erakundeko 16 gazte epaitu zituen duela 50 urte, 1970ko abenduan. Heriotza zigorrak eta kartzela zigor urte luzeak ezarri zizkien epai militar hark haiei. Eta modu horretan, Frankok mezu argia bidali nahi izan zion beraren aurka altxatzen zan orori. Hain zuzen ere, larrutik ordainduko zuela. Baina, bumeran bat balitz bezala, hau guztia kontrara etorri zitzaion erregimen frankistari. Izan ere, sektore ideologiko ezberdinek bat egin zuten, auzipetuen ganako elkartasuna areagotu egintzen, gure muga gainditu zituen nazioartera eta mobilizazioek eta nazioarteko diplomaziak azkenean lortu zuten heriotza zigorrak bertan bera gelditzea. Hamarkada lehenago pentsa ezina zen hori guztia lortzerik bazegoela. Eta herriarentzat garaipen bat izan zen, eta auzi hura lurrikara bat izan zen, eta Frankoren amaiera azkartu egin zuen. Gaurko gai haueto esplikatzeko hemen dauzkagu, Javier Guzez alde batetik, bera historialaria da, eta Arantzadi zientzia elkarteko kidea, erdiaroa eta erdiaro ostea aztertu baditu ere, historia garaikideari erreparatu dio, eta hemen deban ikusgai dagoen Burgosko prozesua frankismoari epaiketa erakusketa berak gidatu du. Eta gero beste alde batetik, hemen daukagu Itziar Raizpurua, aurkezpen gutxi behar duen emakumea, batez ere hemen, deban, bere herrian, Ezker Abertzaleko militanteneka ezina, Burgosko prozesuan auzipetuen eusarlekuan egontzan bera, beste 16ekin eta bere bikotekidearekin batera, Jokin Gorostik zenarekin batera. Beraz, lehen da bizi, Javiri emango diogu hitza, berak azalduko digu garai hartako testu ingurua, pixkat hobeto uler dezagun, gero sortu zen lurrikara hura. Bale, arratzaldean guztioi. Lehenik eta behin, batzuk badakizuenik ez naizela hemengoa, euskara ikasten nahi naiz, kostatzen zait, orduan saiatuko naiz ondo egiten, ez? Hori izan da, Oierrek esan duen bezala, ni normalean erakusketaren aurkezpenaren esan dudan bezala, erakusketa guretzako izan da aitzaki bat, testu inguru bat azaltzeko, ez? Hau zan gure helburua, eta logika berdina jarraituko dut gaur. Solasaldi honetan, nire papera da testuinguru hori azaltzea, eta nik uste Itziarrek azalduko dut nik baino asko hobeto Burgoseko prozesua bera, ez? Beraz, lehenengo gauza esango dudana da oso gauza evidentea, frankismo bakarra dago bat. Frankismo da bat, ez daude bi frankismo, hiru frankismo edo hiru frankismo. Frankismo da luze bat, gutxienez 4 hamarkada iraun zuen, eta frankismo dago bat, ez 2, 3 edo 4, ez? Hori esan da, atzerago joango gara, ez? Gerra ostean, diktadura frankista bere etzaiaren aurka jazarpen edo deuseztapen fisiko, psikiko eta moral aplikatu zuen. Eta hori demostratzeko, gertatu zen lehenengo urtean, frankismoko lehenengo urtean, datu batzuk, Eusko Jaurlaritzaren datu batzuk emango dizkizuen. Gutxienez, 1300 eta 73 euskaldun hil ziren abiazio frankistagatik. Gutxienez, 885 fusilatu zituzten heriotza zigorra kondenatu ondoren. 2242 espetxean hil ziren, gaixotasunagatik edo beste gozagatik. Exiliora gerra bukatu gabe 120.000 euskaldunak ihes egin zuten, Frantzira, batez ere, eta presoak orain ez daukagu datu zehatzak, baina, adibidez, AGA, Archivo General de la Administración, Arantzadiko ikerlari batzuk, atera zituzten 20.000 espetxeko fitxa, euskalduno 20.000 espetxeko fitxa, ez? Eta oinatin adibidez, Gipuzkoako Artxibo Provintzialan, 2000 eta piko emakumeen espetxeko fitxa daude, orduan, milaka, dozenaka represaliatuak eta bar, eta gehi, eta ez? Urte gutxitan, Beraz, gizatiaren aurkako krimen hauek ondorioz,
porque hauek dira gizatiaren aurkako krimenak, 40 hamarkadatik aurrera frankismoaren oposizioa exilio edo lurperatuta edo kartzelan zegoen. Handik aurrera, edo Espainiako estatuaren barruan geratu ziena, normalean beldurrarekin, isili edo zigortu bizi ziren, ez? Eta hori demostratzeko 45tik aurrera batez ere hori daude testigantza asko, ikerketa asko eta dokumentazio asko. Baina 60 hamarkadatik aurrera belaunaldi berri bat iritsi zen lantokietara, unibertsitatera, baita ere auzoko elkartea, katolikoak bai, eta belaunaldi hori ez zuen ezagutu gerra hori eta gerra ostean hori, ez? Errepresio gogorrena ez zuen ezagutu, baina bai, bere aita, bere gurasoak bai, bere gurasoak sufritu zuten errepresio gogorrena hori, baina haiek ez. Eta nik usteet, beraz, belaunaldi hori, beldur hori, hasi ziren galtzen. Eta nik usteet hori datu oso importantea da. Beldur hori nola pixkana, belaunaldi hori, beldur hori hasi ziren galtzen, ez? Eta gaina hemen Euskal Herria bi faktore nagusia daude, ulertzeko, oain ikusiko dugu, alde batetik belaunaldi hori euskal nortasuna berreskuratzeko prest zegoen, eta 60tik aurrera, 60 ez da finku bat, historialaria batzutan egiten dugu, 60tik aurrera, 60tik atzera ez dago ezer, baina, da ulertzeko gutxi gora bera, 60tik aurrera, txosten poliziala, judiziala eta hori, areagotu egiten dute, orduan horregatik esaten dut, 60tik aurrera, ez? Bi faktore daude, alde batetik, esan dudan bezala, euskal nortasuna berreskuratzeko prest daude, gazte hauek, eta azten ziren, ikurrin ezin zilikatzen mendiretan, elizetan, euskararen alde hainbat ekintza kulturala, politiko, sozialak, hori errebindikatzen, ez? Eta bestaldetik Euskal Herria herrialde industrial bat da, eta lankideak hasi ziren ere bai mobilizatzen, ez? Bere lan balditzan hobeak eskatzen eta hor, ez? Orduan, bi faktore hauek batu egiten zutenean, aldarrikapen nazionala eta aldarrikapen sozial hori batu egiten dutenean frankismoaren aurko oposizio indartsuena estatu mailan hemen dago, Euskal Herrian dago, ez? Eta hau dana burgesiko prozesua islatzen zen, ez? Baina baita ere dokumentazio historikoa, topeko sententzia, gerra kontseilua, tortura kasu kopuruak ikertzen ditugunean, ikusten dugu, efektibamente, represio kasu kopuruak altuena, Espainian barruan, Euskal Herria ematen da. Eta hori argi ikusten da dokumentazio historikoa, ez? Eta ez hori bakarri, egintari frankistak bai, hola esaten duzuten, adibide pare bat, jarriko ditut. Gipuzkoako gobernadore zibilak, 1970an, justo burgesiko prozesuan bitartean, abenduan, idatzi zuen que desde la guerra de liberación no se había creado una situación tan difícil y preocupante. Una insurrección en toda regla, ¿no? Desde la guerra de liberación. O José Sainz, jefe de la brigada político-social, el sustituto de Manzanas. Berak, bere memoriak, idatzi zuen orain dela ezakit, 20 urte dolako zerbait, zaila da aurkitzea bere memoria, baina hor daude, aurkitu ditu. Eta esaten zuen bere memorietan, hori, konfluentzia hori, konexio hori, aipatzeko, aldarrikapen soziala eta aldarrikapen nazionala, los dos virus, frente a los que por ninguna parte se vislumbra en Gipuzkoa el menor atisbo de oposición a los dos virus. Orduan, claro, batasun hori ikerlari askoentzat da arrazoi nagusia ulertzeko zergatik Euskal Herrian oposizioa da indartsuena, ez? Eta ez da bakarri etako gauza bat, ez? Sainz berak esaten du bai. Justo, 1979an, prozesu burgo fiskal lehenago, esaten zuen bai bere memorietan, que a pesar de que ETA está ahogada, en cualquier manifestación, fiesta, jóvenes reunidos, está el virus separatista.
Dena den, testinguru honetan, 1978an inflexio puntu bezala zen, ez? Urte honetan, zer gertatu zen jakin gabe, ezin da ulertu ondo zer den Burgoseko prozesua, ez? Urte honetan, ematen dira, nola esan, azken hamarkadako Euskal Gatazkaren lehenengo hilkek, ulertzeko. Lehenengo aldiz, etak hiltzen dutena, eta lehenengo aldiz, etako militante bat hiltzen dutena. Eta handik aurrera represioa eta oinarrizko giza eskubide urraketak areagotu handitu zuen, ez? Etxeberri eta Sarasketa Pardines Guardia Zibila hil zuten. Eta 3 ordu geroago, mendekuz, bi Guardia Zibilak Etxebarrieta hil zuten. Eta, bueno, ikusiko duzu nola azken 2 urtetan estatutik egin dute serie bat, La Línea Invisible, liburu bat, Pardines cuando ETA empezó a matar, dokumental bat, Nacional 1, pues, argudiatzen, Pardines ezen enfrentamentu baten hil. Eta hori egia da. Pardinesek ditu 5 bala bere gorputzean. Baina, hori nola argudiatzen dute? Txosten forensea aurkitu zutelako. Eta hor agertzen da. Baina eske txosten forense hori dokumentu dago txosten polizien barruan. Txosten polizie baten barruan. Eta txosten polizio berean badago ere bai Etxebarrietaren txosten forensea. Baina hori ez dute ikusi, edo ez duten ikusi, ez dutena ikusi, edo ez dakigu, igual pasa da. Horri asko daude txosten horretan, eta hori ez duten ikusi, ez? Eta Etxebarrietaren kasua, Etxebarrieta ditu 2 tiro. Bat hemen aurren, eta beste bat bizkarrean lurrean dagoenean. Orduan, baina, karo, hori ez duzu ikusiko teleserian, dokumentalean edo liburuetan, ez? Zergatik, haiek ez nahi zuten Etxeberrietak desmitifikatu, hori izan helburua, eta Pardines Guardia Zibila, diktadurako Guardia Zibil bat, glorifikatu. Eta hori da, beraien errelatoa edo hori da bere helburua, ez? Baina kasualki dago, Manzanasen hilketa. Gu Arantzadin 300 errepresaliatu inguru identifikatu ditugu ikerketa baten salbuespen egoera deklaratu ondoren. Asko gehiago ziren, baina izenakin gu aurkitu ditugu 300 inguru, ez? Dokumentazio historikoetan eta bat. Eta elkarrizketekin eta bat. Haien artean, dozenaka torturatuak, desterratuak, topeko tribunalen epaituak, por cierto, sententzia hauetan, topeko sententzia hauetan, agertzen dira berriro akusazioak de rojo separatista, vasco separatista, porque ahaztu gabe, akusazio hauek erabiltzuten frankismoak kondenatzeko, ejekutatzeko euskaldun asko gerra ostean. Orduan, berriro agertzen dira akusazio berdinean. Vasco separatista, rojo separatista, eta beste gauza bat, beste datu bat, haien artean, 1998an identifikatutako errepresaliatuen artean, ez dago inor zuzenean erlazionatuta Manzanasen hilketarekin. Zergatik errepresioatzen ez zen erakunde baten kontra, herri baten kontra, ez? Edo gutxienez, sektor ideologiko baten kontra. Hau da, nazionalismo eta independentismoaren kontra. Eta hau azaltzeko, irakurriko dizuet adibidez, La hoja de los lunes de San Sebastián. Garai hartan, egunkari, hori, zeratzen. Manzanas hil ondoren, urrengo egunean, publikatu zuen. Hay otros responsables, además de los ejecutores materiales, ¿no? Los indiferentes y claudicantes, los que no reaccionan y prefieren la tibia comodidad de su casa y su café. Los que solo invocan los derechos humanos para defender, exaltar o justificar a quienes los vulneran y estorban. Los que están obligados a colaborar con la autoridad para el mantenimiento del orden, la discuten y dificultan. Los que no organizarán manifestaciones pacíficas para protestar del crimen y de una vulneración concreta y palmaria de los derechos humanos. Los prestigiadores morales que inventan teologías de la violencia. Los que justifican el crimen y exaltan al criminal. Los que debiendo sembrar amor, siembran tempestades y odio. Eta beste egunkari baten, hori hau da Valladolideko egunkari bat, esaten du. Osoa ez duten akurriko, Asco, muy pocas palabras. Lo que resucita el asqueroso separatismo vasco, cobarde, asesino, matón,
criminal y traidor a la patria, aniden curas o seglares, estudiantes, obreros o capitalistas. La mejor palabra para manifestar el unánime sentimiento que produce a todos los españoles es esta: asco. Preferimos un minero asturiano comunista a un cura vasco separatista. Beraz, Manzana Siglosteko errepresioaren biktima ez ziren Burgoseko epaitutakoa bakarrik, baizik eta ehunka euskaldun. Baita ere herri oso bat, ez? Zergatik? Zergatik esan dudana, herri baten kontra, nik esan dudana ja, baina dago beste datu bat. Adibidez, salbuespen egoera horretik, hau da, 1978ko abuztutik 1978ko otsaila arte, Gipuzkoar osoak, Gipuzkoarrak 10 hilabete bizi ziren salbuespen egoera baten. Eta hori zer da, hori da, detentzioak, eskubide, detentzioak, tortura eta bar, hau da, 30 hilabete 10 salbuespen egoera baten, egon ziren Gipuzkoar guztiak. Bizkaian bai salbuespen egoera, baina denbora gutxi, batez ere Gipuzkoar. Eta gero Burgoseko prozesua. Hori buruz, baina hobeto Itziarrek azalduko du. Ni bakarrik 3 faktore azpimarratu behar. Mobilizazioak, izugarrizko mobilizazioak. Lehen esan dugu bezala, no veían una movilización así, un problema así desde la guerra de liberación. Eta gero badaude datuak zenbat pertsona mobilizatu zuten, nola geratu ziren fabrika guztia mugitu gabe, lan gabe, universidad, nola da, hori dokumentazioa dago eta orain zifrak eta hori ditutena. Gero, presio internazionala. Eta hirugarrena, haustura epaiketa, de ruptura, ez? Eta akusatuak jakiten, zegoeran zeuden diktadora salatu zuten eta bere borroka limindikatu zuten. Eta nik uste 3 faktore horiek 3 ondoriak ekarri zituzten. Lehenengoa, Burgoseko prozesuekin Euskal Gatazka historikoa nazioartean zabaldu zen. Bigarrena, frankismoaren aurkako oposizioa indartu zuen. Bai Euskal Herrian, bai estatu mailan, ez bakarrik eta hirugarrena, eta nik uste importantena, herriaren garaipena bat izan zen. Etako militanten aurkako epaiketa bat zen, ofizialki, frankismoaren aurkako epaiketa baten bihurtu zen. Eta nik uste garaipen bat izan zen, ez? Eta hau da nolertzeko, testingurua kontatu bat dugu, eta horregatik, aitzaki bat da, guretako Burgoseko prozesua hori eta kusketa, ez? Eta bukatzeko, bi gauza pare bat. Nik uste dut Euskal Gizartea heldua dela, datu guztiak emateko, ezer izkutatzeko, historia osoa kontatzeko, ez izkutatzeko ezer, esan nahi dut adibidez, Etxebarrietaren kasua, ez? Aldegu ulertu dana. Eta hori ez da justifikatzeko ez, heldua gea, eta nik uste dut, eta guretzako hau, arantzari bezala, erakunde zientifiko bezala oso importantea da, hori esatea, azpimarratzea. Gu gaude kontatzeko historia osoa, ezin dugu parte bat kontatu eta bestea ez, horretarako ez gaude. Eta bigarrena, aurrekoaren arira, esan behar dut kezkaz ikusten dugula pixkat erakunde batzuk egiten dutena, eta batez ere gure unibertsitateko publikotik egiten dutena. Esparru honetan, Espainiar nazionalismo ideologia da gai hau lantzen duten profesionalek gehienak. Eta fijaos, adibidez, Espainiako mailan, errevisionismo historikoa, eskuin konservadoreenak, bigarren errepublika deslegitimatzen dute diktadura justifikatzeko. Republika ezan demokrazia eta zertarako, azken finak, justifikatzeko golpe de estado eta frankismoa. Baina hemen ez, hemen historialari, revisionismo hori hemen tratatzen dira batez ere urte hauek, bigarren frankismo, tardo frankismo, eta ez ikuspuntu kritiko batetik, edo analisi puntu batetik ikusteko nola izan zen azken frankismoa eta transizioa, baizik eta nazionalismo eta independentismo desligitan ez legitimidade kentzeko. Eta azken finean Euskal Gatazka bukatzeko.
Beraz, errevisionismo hori gaina negazionista da. Osea, euskal nazionalismoaren eta independentismoaren izaera antifrankista ukatzen du. Eta gaina frankismo nahi gabe zuritzen dute. Eta bi adibide jarriko ditut, bukatzeko. Gaur egun burgeseko prozesuari buruz ari dira planteatzen heriotzaren zigorraren komutazioan izan zen frankismoa zegoela banatuta. Por problemas internos, ez mobilizazioagatik, baizik eta ez frankismo batzuk nahi zuten beste batzuk eta horregatik. Eta bigarrena Etxebarrietaren kasua. Etxebarrieta desmitifikatzeko Pardines figura, inkluso Manzanasena, diktadura baten polizia agertzen dira demokrata bat bezala. Pertsonak hori, ez arduren gabe, ez? Eta berriro dio, hau ez da justifikatzeko ezen, da gure intentzioa ez da hori, gure intentzioa da datu guztiak emateko. Eta da gure lana eta da gure arduraduna euskal gizartearekin, ez? Datu hori guztiak. Bueno, ni ukentzian du bintzat. Bai. Eta, bueno, ezer ikusten badizu falta dela, edo, bueno, gero gainean ni nahi de jendearekin hitz egin. Norbere herrian hitz egitea, niretzat oso zaila da. Eta usten dut gehienentzat. Badago Espainian esaera bat esaten dana nadie es profeten su tierra. Eta hori, Baina, bueno, hemen denak ezagutzen gera, eta badakizute nolakoa nahi zen. Nolakoa zein jokin ere bai, usten dut. Momentu honetan eskertzen dut Budezen hitzak, zeren azken batean kokatu gaitu historia honetan, 50 urte pasata gero nahi esan, ez historia hau, zeren gure historia aspalditi dator. Euskal Herriaren historia oso zaharra da. Eta Euskal Herriak jarraitu du bizirik eta jarraitzen du orain arte. Eta gaur arte jarraitu badu, hain zuzen da borrokalariak egon direlako. Duela 500 urte, 1000 urte. Eta jarraitu du kate hori eutsiz, bata bestearen ondoren, eta kate bakoitzari kate begi bat ezarriz gaur arteraino danak lotuz, ez? Baina herria bizirik dirau. Eta hori da garrantzizkoa. Denon artean egin dugu. Bizirik egoteko hemen euskaldunok, herri honetan. Eta herri hau gure izatea, nahiz eta menderatuta egon. Eta hor, esan dezuna esate bateako, gauza bat dago frankismoa nola jarraitzen duen oraindik. Zeren azken batean, Burgoso prozesua 50 urte beteta, garaia da desklasifikatzeko sumario gisa. Eta desklasifikazio horrek lekarke, hain zuzen gure ganaino, zer bizi izan zuten, zer izan zen frankismoa garai hartan, zer gaitik egin zutena, zer gaitik horrelako epaiketa, zer gaitik tamainako zigorra, eta zer gaitik gero, esate bateako, beren hausketa barruan, eta ze arazoak zauden, opusekin, frankismo purrukatu geekin, eta gero besteak, nahi zutenak erdi, baina ordurako 79 jarrita dago Borgoia, erregea, Frankok bere seme putatiboa, eta orduan hori jarraitzen du hor, baina hala eta guztiz badaude kontradaudenak eta badaude alde daudenak, eta badaude opusekuak hor iriki nahian bidea. Hori guztia oso ondo jakiteko, eta zer eraman zuten, zer gaitik horrelako zigorra Euskal Herriari, hortako desklasifikatu beharko lukete, Burgosko epaiketa askoren artean, baina Burgosko oso garrantzizkoa da. Eta ez da desklasifikatuk. Ziur nago ez dela desklasifikatuk. Alde batetik, gauza teknikoak falta direlako, bai? Teknikoki oso zaila dalako, baina bestalde ez zaielako komeni. Bi gauzak daude. Nik orduan, jarraitu Buzezek esan duenari, eta Burgosko prozesua heldu baino lehen, nahi dut gauza batzuk esatea hemen herrikoak ere bai.
duela esate bateako Burgosko prozesua hasi baino askoz lehenago, 1948an jaio zen ETA. Eta une hartan, oraindik oso jaioberria zen, baina une hartan ja, gazte jendea begira eginan nora jun behar gendun borrokatzea. Norrekin egongo ginen eroso, nork gidatuko gintuzten politikoki. Zeren, hemen herri honetan, 72an, nik kultur mailan sartuta nitzen, eta geroetan frente kulturalean egon nitzen. Baina hemen, 72an iriki zen ikastola. 74, 5 eta 6an euskal jaiak egon ziren. Hemen egon ziren mugimendu izugarria egon zen. Gero, ja zentral nuklearren aurka eta gerorako. Baina deba mugimendu egon zen deban, beti egon da. Eta une hartan, esate bateako, hainbat eta hainbat genuen euskera mailan esate bateako borroka handia genuen, euskararen aldeko. Eta mugimendu gazteak, bai gau eskolak ematen nituen, beste jende batek ere bai, eta gero eman dugu eskola sozialak, jendea prestatzeko, gauza asko egin dira. Eta gauza horiek guztiak egiten gendun, ordune zabalgunde bat egon zen, esate bateako borroka, danak borroka gogorrez eginak, zabaldu ziren jakin, hainbat editorialak, zeakuak liburu pila bat atera ziren, euskararen batasunaren aldeko borroka izugarria izan zen, eta hori esate bateako ziatikan Baionatik hasi eta zeharaino Arantzazuraino, Arantzazune batasunaren aldeko izugarrizko zeak, horre daukagu jende maila handia, nun horiek jende hori guztia kultur mailan ezkerraldetik begiratzen duten. Eta heltzen gera momentu batzutan nun 76, 77an jauzi kualitatibo bat ematen da. Ordun sartzen naiz ni. 76, 77an etak egiten du bere 5. biltzarra. Jokin 5. biltzarrean egon zen, ni ez. Eta 5. biltzarra horretan jauzi kualitatibo importante eman zen. Hau da, behi era borrokatzeko erak zauden Euskal Herrian, eta bananduta, bata bestearen gandik, bi birus horiek aipatu dituzunak. Birus bat, industria gunetan, batez ere Bizkaialdean, Gipuzkoan ere Orbegozok eta Michelin da inguru hori guztia. Eta Bizkaian zauden bandaseko izan zen garrantzizkoena, baina pixka lehenago, hori baino lehenago, eta gero horre industria guztietan Espainiako jende mordoa gozez etorri zen Euskal Herria, beren lan indarra eskaintzara eta saltzera. Eta jende hori guztia, ona etorrita, Bizkaian asko bildu zen, Gipuzkoan gutxia. Eta orduan inguru horretan, ezkerreko inguru horretan zeuden, bai PSOEkoa, eta esango genduke partido espainolistak ziren. Partido Sozialista eta Partido Komunista. Eta abertzaletasuna defendatzen genuenok berriz, ginen nazionalistak, ginen abertzaleak, eta orduan, 77an, etak esan zuen, hemen, analizia hundi batzun ondoren, azterketa hundi batzun ondoren, eta ordurako ja oso sartua Euskal Herrian, hemen, gezurra da hau. Herri bat ezin da partitu bizatitan. Ezin dira egon bi borroka. Borroka biak bat dira. Gure nazioa, naziotasuna, gure estadua izango da egunen baten, baina izan behar du Euskalduna, izan behar du ezkerrekoa, izan behar du abertzalea. Ordu, bi borrokak bat egiten dute. Bai, sozialismo aldekoa esango genduke langile klasearena, eta beste borroka naziotasunarena. Azken batean, irudikatzen genduen, txampon baten bi aurpegiak dira, besterik ez. Eta hor
hortxe sarturik egin genuen borroka. Txertatuta herrian guztiz txertatuta, apaizak, gazteok, kultur mailan, langile lantegietan, eta hainbat tokitan denok bat eginda eta denok herriarekin bat eginda. Orduan, loralde kultural ikaragarria egon zen. Eta loralde kultural hori guztia bideratzeko politikoki eta izan zen gazteontzat. Hori horrela da. Maila horretan gu heltzen gera Burgosko prozesura heltzeko egin dut kokapen txikia. Burgosko prozesua hain zuzen jaiotzen da zigor gisa, baina herriari zigor gisa. Zigortzeko herrian dagoen borroka. Apaizak borrokatzen dute. Emakumeak borrokatzen dugu. Gazteak borrokatzen dugu. Euskaldunak, erdaldunak, atzerrikoak, hemengoak, denak batera borrokatzen dugu. Denok nahi dugu askatasuna, eta nahi dugu gure herriaren askatasuna. Eta momentu horretan, atxiloketak ikaragarriak izaten ari dira. Zatik, grebak handiak daude, daude mobilizazio handiak, eta atxiloketa handiak. Atxiloketa horiek dira denak esan dezaket, torturatuak. Meliton Manzanasen eskutik pasatzen zana, etzan inor salbatzen. Bera, zan, gidatzen zuena tortura, eta berak ere egiten zuena tortura. Oso ezaguna, Gipuzkoa osoan, gu ez ginen pasatu, baina bai Jose Zainzen eskutik. Bere izan zen, gu atxilotzea etorri zena deba. Meliton Manzanaz eskutik, Gipuzkoan pasatutako guztiak ez dute sekulan ahaztuko. Etzi beteko dira 40 urte Jose Arregi tortura bidez hiltzena. Eta 40 urte hauetan eta aurrekoetan tortura izan da nagusi. Atxilotutako guztiengan era bate edo bestia atxilotu guztiak pasatu dute tortura. Eta torturaren ondoren batzuk kartzela jute ziren, bestiak ez ziren kartzela jungo. Baina gurea esate bateako, gure prozesu egiteko oso ondo pentsatu zuen frankismoak. Alde batetik zigortu nahi zuen apaizak, 2 apaiz hartu zituen, Julen Kaltzada eta Jon Etxabe. Bestalde nahi zuen esate bateko kulturari jipoi eman, hartu ninduten ere, hartu zuten ere karrera, hartu zuten ere beste batzuk Arantzabera eta bar kultur mailan lan egiten genuenok. Nahi izan zuten jipoitu erakundea, noski erakunde eta nahi etezan, zeren hortze bilen buru belarri eta gazteak atzetik. Orduan, jipoitzeko bera, pentsatu zuten gudanok batera etakideak, denok etakideak eta donok berdinak eta denok ginen buruak, etako buru. Gezurra galanta, baina horrela nahi izan zuten egitea. Zigortzeko, eta azken batean herria zigortzeko. Zeren, gu garbi genuen hasieratik, epaiketa hura etzala 16 etakideak zigortzeko. Epaiketa hura zela herria zigortzeko. Herriaren izaera, herriaren portaera, herriaren borroka, herriaren askatasunaren aldeko borroka. Eta orduan hori lortzeko egin zuten Burgosko epaiketa. 16 artean hasi ziren Nafarroan atxilotzen, daude lehendabizikoak, urrengoak Gipuzkoan atxilotuak, urrengoan Bizkaian atxilotuak, eta azkenak Santanderren atxilotuak. Horien artean 16 pertsona izan ginen Burgosko prozesuak. Baina, 32 ginen. Eta inondik inora ere, 32ak eta 16ok ezagutzen ginen guztiak. 32 horiek beste 16ak alde egin zuten, lortu zuten alde egitea. Eta, bueno, epaiketara heltzen geranean, pentsatzen dugu gauza bat.
frankismoa behar gendula juzgatu geuk, Euskal Herriak. Pentsatu gendu, frankismoa ez zela, hau zentzagarri bat zela borrokari, zentzagarri bat zela gure izaerari, herri bezala, zentzagarri bat gure etorkizunari. Eta zan genuen, hemen zingera geratu ezer egin gabe. Ordun arte egon ziren gerra kontseilu asko, eta topekua, Tribunal de Orden Publikokoak asko egon ziren. Baina gerra kontseilukoak esate bateako, bai Andoni Arrizabalaga ondarruan, gu baino lehenago, beste hainbat ere bai, eta horiek esate bateako apurketa egin zuten. Baina nolako apurketa zan? Juzio horiek, juzio apurketa egin zuten, euskeraz hitz egiten, eta juzioa batean apurtu egite zen. Edo bestela egite zuten, esate bateako zerbait esan, bere kontra, eta orduan apurtu egiten zuten. Edo ez zutela juzio tribunal hori onartzen, eta apurtu egiten zuten. Hori da juzio bat apurketarena. Baina badago beste erabateko apurketa. Eta guria izan zen oso adierazgarrea eta gaina bakarra izan zen. Ejemplo, adibide gisa da. Egin genuen bezala. Egin genuena izan zen, 16 akusatuok toki desberdinetan ginen, 11 gizonezko zeuden batera, Burgosko momentuan, juizioko momentuan, 3 emakume bat Madrilen zegoen, Arantzarruti, eta Ione Dorronsoro eta biok Iruñan. Eta apaisak zeuden Zamoran. Zamora zan, prisio bakarra mundu guztiak apaisak gordetzeko izaten zena, Zamorakoa. Konkordatoa, Santa Sede, Aita Santuarekin, eta Gobernu Espainolekin eginda, 53an, nun apaisak ezin ziren juzgatu beste edozen gizonezko bezala. Orduan, haiek behar zuten ate itxiak, juizioa itxia, eta tribunala, eta biaiek bakarrik. Orduan, lortu zuten bi apaisak hartzea horretarako. Ateak itxiek izateko. Julen Kaltzada eta Ion Etxabe. Gero hartu ipatu dut, eta azkenean, 16 hor daude. Txabi Etxebarrieta nanai zaharrena, Jose Antonio Etxebarrieta, gure kide, maitagarria eta gurekin bat zegoena, berarekin konfiantza osoa genuena, Txabi baino 5 urte zarragoa zan, eta honekin lortu genuen nola eraman aurrea, nola jorratu, nola egin Burgosko prozesu hori, frankismoaren aurka. Eta era horretan, plantatu genuen paper desberdina bakoitzarenak, zein paper izan behar zuen. Baina horretarako behar gendun, bakoitzak geure abogatua izan. Eta abogatu bagana izan genuen, baina pentsatuta ere, abogatu guztiak ez Euskal Herrikoak izatea. Baizik, baita katalan bat, baita gallegoa, eta baita Madrilen, esate bateako, Madrilen zegoen ezkerraldeko jende asko, eta zean Frankoren aurkako mobilizazio hundiak zeuden, eta orduan gaina jendea beti oso eskerreko jendea egon da beti Madrilen, eta maila horretan Gregorio Pérez Barba ekarri genuen. Sole Barbera Kataluniatik eta Galiziatik ez zuten astirik izan. Lehen da bizi, 16 akusatuak daukagu abogatu ba. Lehen da bizi, uste dut honekin hau gabe asko sobeto, zetik terrifita bakizu zitzen. Honekin, ez que bai, orduan, bai, honekin hobeto ikusten dut. Ni somatzen nuen denbozan esaten dut, 16 orduan, ia prestatuta daukagu, 16 abogatuak,
Iokinena Bandres izan zen, eta Nerea Letamendia. Eta amaseiok gaude haiekin harremanetan. Baina deno gaude ziatuta, banatuta. Alde batetik, apaizak daude esan bezala Zamorako kartzelan, gu gaude Iruñako kartzelan, Jone Dorronsorota biok, Arantza ekartzen dute Madrildik, eta beste gizonak Burgosen daude. Burgosen eramaten gaitue oso berandu, esaten dut azarora arte, ja juizioa egiteko falta zenean, eta lehenagotik ezagutzen ditugu hainbat gauza. Esate bateako, etortzen dira esatea, etortzen dira esatea, eriotza zigorrak dauzkagula. Gutako 6 lagunek, kriston golpe hartu genuen, hori jakitean Iruñan, eta gudanok sumario baten ginala, lehen sumario desberdinetan ginen, eta Jonen orduko senarra bat, eriotza zigorra, eta Iokin ere bai. Eta bueno, agertzen gera eramaten gaitue azaroan ara, ordurako zenbait gauza gertatzen dira, esate bateako mugimendu handia dago ja, jakiten dianean, irailean jakiten dia eriotza zigorrak, abuztu iraila denbora horretan, eta mugimendua dago ja kanpoan, eta jasotzen dugu zea bat, esango genduke atzerriko jaurlaritzako, eusko jaurlaritzako esango genduke babes bat, atzerritik, eta esanaz, deia eginaz grebara. Garrantzizkoa izan zen guretzat, oso garrantzizkoa. Azten dira kanpotik ja babesak eta ematen. Azten dira ere bai gure abogatuak bilatzen kanpoko jendea, oihartzuna eukiz esan nazioartean, eta aurkitzen dute Paristik, eta Europaldetik, beste toki batzutatik, eta 4 edo 5 nazioarteko begirale etortzen dira. Hoietako pertsona bat oso garrantzizkoa. Giselle Halimi, pertsona hau bera esate bateako zerfagerdita da, argelialdekoa da, baina pertsona gainean garrantzizkoa baina baten. Liga Frantzeseko giza eskubideen presidentia da, eta bestalde, Vietnameko gerran, Amerikako estatu batuak egin zituzten krimenak, Russell tribunaleko buru bera da juzgatzen. Krimen horiek. Pertsona bat defendatzen zuena herrien askatasuna. Ez autodeterminazio giza, ez giza eskubidena soilik, baizik herriaren askatasuna, herriaren eskubide hori. Pertsona oso garrantzizkoa. Juizioa bukatu eta gero, egun batzuetan, bota egin zuten, Frankok bota egin zuen hemendik. Eta berak parte hartu zuen zuzena, abogatuekin ere bai, baina juizioan ez, juiziotik aparte. Bera izan zen nazioartean, pertsona oso garrantzizkoa hemengo berriak ematen. Gero bagenuen, zaten de gure estrategia nolakoa zen, gu bagenuen hori alde batekin nazioarteko oihartzuna, pertsona hauekin. Bagenuen baita Kataluniara begira, Katalunian 300 intelektual itxi ziren Burgosko prozesuaren inguruan babesa ematen, intelektualak, hango inteligentzia, jende oso ezaguna. Pablo Picasso ere tartean zegoen, oso ezagunak danak. Da, gero kantariak, guaina ipatzea. Eta gero bazegoen ere bai, jende 1500 pertsonak Espainian ere egin zuten karta bat. Bazeuden 1000 gauza egon ziren.
389 apaizek, atxilotu baino lehen gureak, egin zuten beste agiri importante bat torturaren aurka. Mobilizazioak ikaragarriak izaten aizian, ja. Oraindik ez zer gertatu baino lehen. Egontzan ere, frontoian, Donostian ere, bere burua bota zuena frontoira elosegi, zutan, alkoholak botata eta hori erreta, Franco ikusten ari zen pelota partida, antxe, eta orduan bere aurrean bota zuenen sanaz, Gernikako zua nahi zuela adierazi bere egin zuenen aurrean. Orduan, hainbat mugimendu eta hainbat gauza egiten nahi dira. Eta ja jendea gune egin duena da girotzea, eta jendea aidaia girotzen. Gu orduan ja juntatzen gea diot. Burgoseia agertzen gera guztiok. Apaizak komentu baten, zatik apaizak ez dute inoiz eukiko guardia zibilak edo poliziak edo polizia militarra edo ondoan. Apaizak eukiko dute ondoan bi sekretak eukiko dute. BPS-koak, Brigada Politiko Sozial. Orduan, apaizoiek ja konbentuan. Gu, esango genduke, ganbara zastar baten, edo oiategi zastar baten, olako punta baten egon ginen, 300, andrakote militar batekin, toki oso itxusi, oso iluna, oso txarra, nik ez dut ezagutu horrelakorik. Arropaz, anuarak eta guzti lo egiten genuen, izotza ikaragarria, azpiko arropa izostuta ateratzen zen, zintzildikatzen genduenean gabean gure barruko arropa izostuta zegoen urrengo gunean. Eta, esateko horrela zela. Eta gero mutilak zeuden kartzelan, eta mutilak zeuden kartzelan, gu asko posten ginen, ni behintzat ikaragarri jokinan egotea. Zeren, 70ko otsailean bere ama hil zitzaion. Eta bera, momentu hartan, Donostian zegoen, Burgosko Donostian zegoen, sadazketan, epaiketan lekuko egiteko. Tolosatik pasatu behar zuen, eramateko berriz Burgosa. Eta eskatu zuen Bandresek, ama hiltzorian zegoela. Eta orduan, mesedez, ikusteko ama. Pasatu zen etxe aurretik zuzenien eraman zuten Burgosa. Bere ama hiltzan egunetan. Handi 2 hilabetea doi, hiltzan naia. Orduan, posin hitzen nin, iokin, egotearekin Burgosen. Zeren Burgosen, 24 kide zeuden. 24 kide horiek ez ziren guztiak noski denak kideak, baina ez ziren gure epaiketakoak, baina antzeuden beste epaiketakoak. Eta orduan hango babesarekin iokinek etzun inolako gaixotasun handirik jaso. Gero esate bateko gertatu izan baliz, Kartagenan bakarrik isolatu utzi zutenean, orduan gogorra izango zen. Baina hori gertatzea aitatamarena Burgosa baino lehen, postu nintzen batetik. Eta bestetik, bere aitatamak ez jakitea semeai. Eskatu ziotela, zilotza zegor. Markatu. Oso fuerte ginen, oso ondo ginen, oso gogor. Aurre egiteko zetorrenari. Eta gogorra etorri zitzaigun, baina gogorra erantzun. Hilan 3an, guk ezagutu genitun gure abokatuak, 3 neskak, zatik emakumea beti izaten gera kartzelako apendizen baten, ez gera inoiz geure kartzelan egoten. Beti da, gizonezkoen kartzelan, baina toki bazter baten. Eta, momentu horretan, Burgosko prozesua baino lehen, etorri ziren abogatuak, 3 abogatuak. 3 abogatu horiek, behaiekin prestatu genuen gure parte hartzea. 16 genuen geure papera,
jokatzeko, gure lana. Frankoien kosgora botatzea. Gure aurrean genituen militarrak Frankoren aurpegia zuten guztiak. Haura zan ikustekoa. Etorri zirenien papera nei ze iruditzen zitzaidan, mutilak ikusi zutela euskara nik defendatzea. Izan zen eretzat, erregalorik handiena. Eta arantzari usten dut esan ziola ez zehatzeko zetik absoluzioa eskatzen zioten. Baina, bueno, hor bakoitzak egin genuen, izan genuena. Hilan 3 jarri zuten, abenduaren 3. Abenduaren 3 San Francisco Xabierren eguna da, gaur egun euskararen eguna. Baina orduan etzan euskararen eguna. Guatxilotutako eguna ere etzan emakumeen eguna. Baina guatxilotu gintuen hemen deban, Jokin, Xabier anaia, Aitza eta Laurok emakumeen egunean, martxoaren 8. Eta Xabier eta Aitza egon ziren 14 egun gobierno militarrean, gobierno zibilean Donostian. Eta Jokin eta biok 17 egun. Torturapean. Ez dut esaten, baina esan behar dut, hiltzurduna falta ditela. Bestia ez, hor daukar, bestia ez nintzen gehan, gure paperarekin bakoitzak, geure ganatuta, Frankori aurro egitea, ginen potentiak benetan. 3 emakume, ez genunak 5 libra pisatzen 3 artean. Zeren argala ginen, 3. Baina gurekin bildur zuten, eraman gintuzten polizi militarren artean. Bide guztian txapel berdeak, boinas berdez, famatuak, militarrak, horiek gorputz espezializatua zen. Guri eramaten gintuztenak, esate bateako, eramaten gintuztenak guri jute zien. Gesten gintuzten lotuta, esposatuta. Eta esposatu ondoren, behian egoten ziren polizi militarrak zai. Hilaran, pila bat. Eta bata bestea hitz egiten. Halako baten egun batek esan zion. Fulano, ez da gize esan zion. Señor Francisco, dolako zerbait zan. Bestek, ¿cómo me dices? Claro, bildurtuta, nunbait, beren izena guk hartu, eta sekulako armatu beharko genulikelako, elakon bat, bildurtuta. Gurekin bildurtuta ziren. Eta eramaten gintuzten, juten ziren prestatuta, baina sekulako prestakuntzarekin. Hankan ematen zuten pistola bat. Gerrian beste pistola bat. Puñalak, hemen zintzilika bombak, metraieta eta kaskoak. Gu berriz esposatuta eta gure kiloakin barruan, baina izugarrizko ilusioarekin, izugarrizko gogoarekin egiteko gauzak. Eta hori zan guretzat izugarria. Hori zan guretzat egin dezakogunik gauzik handiena. Batetik denbora guztien kalean, batetik bestia huelkitolkirekin izugarria. Ara heldu, eta ez genekien gauza bat. Noiz hasiko, azten ginen egunean bukatuko zen eguna ere izango zela. Zeren militarrak zer prestatuta zeukaten ez genekien. Baina orduan gertatu zen, junginela ara, eta orain zein behar dute gurekin. Ate bat zabaltzen dute, eta arras bapatean, gure mutil guztiak handaude, denak daudean, haura poz, haura ilusio, haura negarri egite, haura izugarri esan zan, bezarkatu guztiok, zoramena. Nik Jokin ikusi gabe, hainbazte gauza pasatu, ez nekin Jokin hilda zegoen etxetik atera zutenean, esan zidaten gobierno zibilan hilda zegoela,
esan ziaten, nik ez anaia eta ez aita ez nituen ikusten, honitzen beste kalabozo baten oso toki berezi baten, beste jende batekin, gauza hori guztiak eta ordun lehen da bizi ikusten dezu, jokin biltzen zea, gotezea berarekin, beste lagunekin zoratzen. Eta han ja biltzen geranean, ja prest, barrura. Presentatzen gera barrura, eta han daude ez, gu sartzen gera, gutanok hilaran hemen, eta esposatuta gaude, gure atzean daude, polizi militarra kaskoarekin danak atzean jarrita, gu baino altuago, hain zuzen altura horrekin, ikusi ez dezaten etxekoek guan ginala, zulo baten egongo bagina bezala, eta besteak militarrak ere goian, beste eskailera batzuk igota. Esan aurat, oso tetrikoa, baina guretzat, ilusioz beteta, zerbait egiteko. Eta antzeuden, Ordobaz koronela, nun zaldiz txuri bat zuen, eta zalditegikoa edo, de caballería española, berazan, el coronel de caballería de la caballería, no sé qué, de España, titulu hundi batekin. Beste danak, ziren kapitanak, dendenak, benen uniformeak guztiz jantzita, sableak zeukaten mai gainean, zeak zeukaten pistolarekin guztiak, izugarrizko montaji esan. Eta gero, gudanok hilaran, eta abogatuak gure eskubira, gure eskerria zeuden zeak nazioarteko begiraleak, eta gero, gure atzean, zeuden gure etxekoak ikusten etzirenak, guk ez genituen ikusten, eta etxekoiek antzirela, bagenekien, zeren biaiek esan da, goizeko bostetako jute ziela, ate ondora, sartzeko, eta barrukoa, hau baino txikiagoko zala, gutxi gora bera, nelako salaren bat izango zen, gutxi gora bera, pizka luzeago igual, baina hori izan guztia. Eta hor, gutxi sartze ziren, eta aurretik sartuta zauden ja, hainbat polizia, bazterran kontra, eta han zeuden danak zea. Orduan, haura zan gure esenatokia, haura zan gure borrokatokia, eta horrelaxe ekin genio. Eskerrak abogatuen abilezia hundia izan zuten, lehenengo momentutik esate bateko, lehen da biziko 3 egunak apuntalamentuen izan zen, apuntamentuak, 3 egun, eta gero hilaren 6an hasi ginen deklaratzen. Eta hilaren 6an hasi ginen deklaratzen, hori baino lehen gauza bitxigarriak daude, parre egitekoak, kotoiak sartzen ziguten belarrietan. Ere bai, eta zaten duen kotoia, nik oraindik ez dute jakin kotoiak zertarako sartzen ziguten belarrietan. Esposatuta eta kotoia. Eta kotoiak jakin dugu, gure artean euskeraz ez egiteko. Ez daki, gure artean euskeraz ez egiteko, baina begiekin ere ulertzen ginen elkar. Hori ziur. Baina, eta orduan jokatu egin duen gauza horiekin. Esate bateko abogatuak eskatzen zuten, 3 ginen 3 bikote. Jone Dorronzore izko zuen bere senarra, une hartan, garai hartan. Arantza Arrutik López Irazuegi, Gregorio López Irazuezan bere senarra, garai hartan ere bai. Eta ni iokin, garai hartan eta betiko. Gurio zuena da eskatzen zuten elkarrekin ipintzea, ez zan posible, eso imposible, eso hori era dar una gracia especial a los que no tenían ni derecho, que tenían que rascarse sus vestiduras y sus carnes contra, esaten zuen, el Córdoba, el famoso Córdoba, egiten zuen, que nos tenían que enviar a una isla desértica. Eta beste batek esaten zuen, con caimanes alrededor. Eta beste batek esate zuen para que nos desgarremos contra las rocas, porque no teníamos derecho nosotros ni a recibir alimento, porque estábamos en contra de la madre patria. Horrelako gauza militarrak esaten zituztenak. Beste bat izan zen belarriena. Sartu ginen nin baten, eta
batek esan zuen, basan behar dema, gu isil, dano belarria entzute gendun oso ondo, eta kotoiarekin da, esan zuen batek. Que no oigo nada. Eta dana begiratu gala. Eta abogatuak, que dice mi defendido que no oye nada. Eta, ¿y por qué? ¿Por qué no oye? ¿Por qué no oye? A ver, ¿qué pasa? ¿Qué es lo que le pasa? Mueutzen dia dana, kausa bakoitzien dana moitze esan hankasgora. Eta alako etortzen dia eta, que no oigo nada. Yo tampoco, nik. Orduan, izugarrizko montajiak egin du. Osan nahi esan maila horretan, tribunal guztia jartzezan, hori, txoratuta. Beste baten, esan zion, abogatua, beste batei esan zion, abogatu batek esan zuen tribunal, este tribunal no puede continuar porque las espadas, no tienen ustedes colocadas las espadas donde deben. Orduan gauza horiek, holako gauzak tekimailu asko. Beste baten, kide bat, Eibarkoa, Enrique Gesalaga, oso salaua da. Eta gu gendun, Troncoso de Castro, zan gure txostengilea eta fiskala, bi fiskal egon ziren. Eta txostengile hori, Troncoso, eta denbora guztian, Troncoso gora, Troncoso bera, eta Troncoso, eta gu gintzuten 3 egunetan. Troncoso paki, Troncoso pala, Troncoso. Gure artean, gu pozik alde batea, elkar ikusten genuen, eta gero elkar egoten ginen. Eta el Troncoso se esaten, que me está mirando el tramposo. Eta beste da, militarra ez da nagazia, serio. ¿Qué dice? Pues no sé, esate zion bere abogatu, pues no sé, está diciendo que le está mirando. ¿Quién le está mirando? El tramposo. El tramposo, azkenian, que no me mira así. Holako gauzak nahi esan, gure artean ere, armatzen genion nahiko iskanbila. Eta gure arteko, lasaitasun alde batetik, gogoa, eta gaztea ginela. Eta, maila horretan, segiotasun handiz, bakoitza genuen papera behar zen bezala defendatzeko. Eta hor esate bateako, Lian 6an hasi ginen. Lian 6an abecedariotik hasi ziren. Abrizketa, aizpurua, gero usten dezala arana, gero arruti, Dorronsoro. Hor gelditu ziren lehendabiziko eguna, 6a. Abrizketa hasi zan, eta, klaro, guk genuen apurketa egitea, baina 3 baldintza genuen. Epaiketa apurketa egin behar gendun, baina altzen gehien mantendu denboran. Zertarako, denbora emateko jendea ikanpoan mobilizatzeko. Bat. Gero, jakin behar gendun nola zebilen nazioartea ere bai. Nazioarte hori ere behar gendun ikusi komen izan ala ez gehiago estutu edo ez estutu. Zerzen, indar bat denbora guztian horretan. Eta ateak existeko, zatik zerbait gustatu ez bazitzaien edo zerbait beren kontrako egiten bagenun, ateak itxingo zituzten. Orduan Google ditzen genean, ezin gendun salatu frankismoa eta franko nahi gendun bezala. Artarrikan zen, orduan bai apurtu egingo gendun definitibo. Azkenea Mariok tokatu zitzaion bezala. Beraz, azkenei tokatzen zitzaion nahi, hori egin behar zuen. Dana prestatuta zeuen, azkenengo muturreraino hori egia da. Eta hasi ginean, abrizketa zizen, eta abrizketa oso ondo zizen, erantzuten, abogatuen, eta esatu, eso no entra, segi, beste erabatea galdetu, eta segi, eta salatu zuen oso ondo, errepresioa Euskal Herrian salatu zuen oso gogor, oso ondo. Eta gero nahi, eta nik euskera defendatzen. Eta deba atera nuen, behin baino gehiagotan, debako antera inoen nitzala, deban erakusten nuela, zenbatu meziran, euskera nola hizkuntza nazionala behartzuela izan, debekatuta zegoela, zigortu izaten ginela, zigor hori
zigor hori esate bateko Deban, ikastolan baino lehen, ikastolatik kanpo niumean nitzala, zigortuta izan nitzala. Eta orduan frankismoak etzuela hori nahi, etzuela nahi ikastola horiek, gero gau eskolak nolakoa zire, eta baita ere hezkuntza sartu nintzen Espainiako hezkuntzarekin, eta alderatzen ikastolako hezkuntza. Orduan, bokal batek esan zuen, presidenteri esan zuen. Señor presidente, está acusando al régimen. Le pido, eta garaiko luze hitz egiten, que la vista continúe a puerta cerrada. Nik hartu nuen estuasuna. Zutikan, dardarrez, baina zutik eta aurre egiten, eta esaten nuen, izorratu dedana, bigarrenian apurtu behar badegu. Zeren, prestatuta ginen bakoitza, bukatzen bazen geurekin, apurketa hori, egin behar gendun, Mario bukaenan egin zuen bezala. Deno ginen hori egiteko, prestatuta. Eta esan, guantxe da ona. Gutxi, beste guztiak ezarrezan gabe, eta hori, baina ez, gelditu ziren, ez tabaidan, eta bar, gure abogatuak atera ziren, pues que la cosa que no sé qué, no sé cuántos, que eso que tenía que continuar, que patatín, que la enseñanza, no enseñanza, atera ziren beren gauzakin, jarraitu entzuen. Jarraitu entzuen hori, eta bueno, gero, bostoiek, goiz eta arratsaldean egin genuen. Dorronsoro, Jose Mari Dorronsoro arte. Hortxe gelditu zen. Eta bueno, hori ilan zeia zan, eta haiek ikusi zuten gauza nahiko ez du militarrak. Abogatuek, bildu zirenien, militarrak alde baten eta abogatuek han inguruen zeuden. Eta entzun zuten, estos cabrones nos están desbordando. Eta zazpian, el troncoso tramposo Madrilea juntzan. Gaixo jarri zen. Eta gaixo gainea lotxagabe esan zuten, que no podía esto porque le había entrado un ataque de estrés y que se encontraba en muy malas condiciones y no podía venir. Eta Madrilea juntzen. Madrilean anegongo zen. Con el alto estado mayor. 10 alegría eta beste gainontzekoekin. Con el Córdoba eta gainontzeko jende guztiarekin. Aholku eske, ke hacemos? Zer egin behar dugu hauekin? Nola jarraitu behar dugu epaiketa? Utzi behar diegu honela, ala geuke ez dutzen dugu gehiago. Hien zazpia gu koporrak, guretzat pena izan zen ez gineako elkarri ikusi, baina deskantzu bat ere bai. Geu prestatzeko kanpuen nola zegoen. Ta denbora guztian gure gora bera zen kanpuan zer gertatzen ari da. Zer gertatzen ari da? Ni zenbat aldiz galdetzen, Deban zer dago? Eibarren ez dakiz Deban zer dago? Hilen 3 eta 4 manifestazio ikaragarriak egon ziren. Eta manifestazio ikaragarri horietan 4 jakin genuen zer gertatu zen. Hernanin 2 zauritu tiroz eta Eibarren beste 2 tiroz zaurituak. Hoietako bat, Roberto Pérez Jauregi, PCI-koa, Partido Komunista Internacionalistakoa, oso gaztea bera, Eibarko semea, hiltzen 8 4 tiro jasota. Eta besteak beste zaurituak ez zituzten, ez zuen gehiago izan. Egon ziren tiro gehiago ere bai, egon ziren toki eskotan. Eta kanpoak esaten, eta kanpoa nola dago kanpoa, nazioartea dago, kiskaltzen dago Dinamarka, Alemania, Norvegia, Italia, Austria, aipatzen ziguten, Txilen, esate bateako Argentina, Venezuela, ez dakiz zertatoki desaten, augurea da guk esatu, aurrea, eta aurrea jarraitzen genuen. Eta horrela, hilene 8 etorri zirenian mosten. Ez zuten usten Cállese, osatik azken, guri esatu, no tiene nada, lo que usted está explicando no tiene nada que ver con lo que estamos tratando aquí. Eta beste era batea galdetzen zuten orduan abogatuak, eta sigi. Eta 8 aurrean
ebaten dihua. Eta ia bukatzen da hilan 9. Eta gu aigia ia prestatzen, esaten hilan 9 bukatzen da, baina hilan 8 bat bakarrik ikusten dute 9. Osea, buru kaskarra, bat bakarra, ia badakigu zein dan azkena. Zede, gero etzien juna orden alfabetikoki. Bost aurrenekotik aurrea nahi zuten erara intzuten. Eta orduan tokatu zitzaion, Uriarte zan azkena bestela. Tokate zitzaion, eta ona india, bale? Eta usten dute azkenengo gunerako 9 bera bakarri gaine. Bueno, bordau. Junginan, eta agertu ginenan, eta Mariok esan zuen, no tengo que dar más que, me acojo al convenio de Ginebra, no tengo más que dar mi nombre y apellidos, pero no hemos querido hacer esto, porque esto hemos querido utilizar como plataforma para que el pueblo sepa lo que es el franquismo, la represión, y sepan, eta orduan, kriston rolloa sartu zuen, eta bukatu zuen, gora Euskadi eskatuta, gualtzatzen, gora Euskadi eskatuta, lotuta, batetik hemen lotuta, ginen, beste eskua libre, bat libre eta bestia lotuta. Eta gero, hemen atzien dana poliziaz beteta zegoen hau. Aurrean behaiek, eta gu aurrean, behaiek tiraka, eldu besotik, eldu tiraka hemendik, guk tiraka aurrea, eta burua altxatzen eskuak, eta eusko gudariak abesten da hori, entzuten dugu zalan gure jendea ere, bai eusko gudariak abesten, hori zantan izugarria, tira eta bultza, eta gu aurrea, eta abogatuekan aurrean zaudela, eta sigi, eta halako baten iotzen gera, eta abogatu esaten diogu, señor, nik ez ditzen, eta mendia, le prohíbo que me defienda, no me defienda, eta bestiak, eta hola danak, no me defienda, eta hori, eta ia egiten dugu, esaten dana, el auténtico juicio de ruptura, dana, apurtzen dugu guztiz, esaten dugu, nahi dugun guztia, lortzen dugu, era batea da bestia, gutxi izan da ere, baina hain importante izan zen, gauza txikiena ere, jendearen aurrean esatea, eta apurtu genduna, han, eusko gudariak abesten, ateatzen dute sabliak, bestiak ateatzen du pistola, bestiak, haura zoramena, gu aurrea, eta behaiekan, oso gogorra, ikaragarri ederra, gu zoratzen ginen, irabazi dugu. Sartu gintuzten alako baten arrastaka, geure txirigito batea, eta besarkatuta, eta ia posi ginen. Ondoriok ez genekien, hemen arra hortxe zegoen, segertatuko zen epaian. Alegazioak egin genitun ondoren. Alegazioak, tiene usted algo que alegar. Eta danak izan zian, alegazio edarrak. Baina, tiene usted algo que alegar, gure Enrique Gesalagak, esan ziona, al tramposo, al troncoso tramposo, esan ziona, sí, tengo que alegar el glifo de la celda que me gotea. Ya san azkenean, ya san, me importa a mí lo que tengo que tener alegar y no tienes que eso. Que el glifo de la celda lo más importante que vosotros, hombre. Benetan, frankismoari sekulako egurra eman genion. Frankori egurra eman genion denon artean. Ez gu bakarrik, denon artean. Zatik, nazioartea portatu zen izugarri, Euskal Herria izan zen, sujetua, total. Eta guk egin behar genduna. Geure kompromiso militantea herriarekin. Eta erakundekin ere bai, baina herriarekin. Orduan, tokatu zen, faltada okarrena, epaia. Epaian, ez gendun espero. Espero genuen behar bada, ez tekit, bestelako epai bat. Guk behintzat gelditu ginen txundituta. Eta hor esate bateako beil kontsula baituta zegoen, da lehen ez dugu epatu. Beil kontsula eta baitu zuen,
egun bat lehenago, epaiketa baino, eta zeikusi handia izan zuen horrek ere. Zeren bel konsula Donostian atxilotutakoak Alemaniako izanik harreman handia zeuden hor, esate bateako kanpoko jendearekin eta zeikusi handia izan zuen ere bai, nik usten dut sententzia izateko momentuan ere. Azke utzi zuen erakundeak, hilaren 25ean, esan az gainea, hemen usten dugu, Telesforo Monzon eta Pierres Larzabal anai arteakoak zirenek, haiek egin zuten bozemaile, nahi zuten periodistarekin da hori, eta esan zuten 25ean, hemen usten dugu, Bisbaden utzi zuten Alemanian gainea, eta esan az, trukean ez dugu ezer eskatzen. Bakarrik esaten duguna da, gure gogoa eta gure bihotza Burgosko 16 aberkideekin dago. Zuek dakizueten eran daude atxiloturik eta sententziaturik gainean heriotza zigorrak dituztela. Hitz horrekin, hitz horiekin erakundeak utzi ziren. Mezua Wiesbaden. Eta oso ulergarria izango zen. Zuek eta dakizuen eran. Trukean ez dugu ezer eskatzen, baina gu daukagu bihotzagan. Eta gogoa ere bai. Ordu, guk 28an oso egun ikaragarria izan zen, nahi badezue oso gogorra. Eta 28an lehenengo gizonen kartzela juntzen. Pixko bat esango dizuet, Jokin pixka bat ezagutzen zenuten, baina Jokin ezagutuko nolako tinkoa zen, nolako gogorra zen. Gogorra zenen zentzu honean esaten dut. Bezpera, zean eguberri ez aurreko guna, gabon gaba bezperan, bezpera huan, junzitzaion Bandrez. Bandrez asko zenbienan, zian Burgosen, Madrila gutezan asko orden publikoko ziak defendatzea. Junzitzaion eta zantzion, bueno, Jokin, ¿qué quieres que aquí en euskera zark, Bandrezek? ¿Qué quieres que te traiga para Navidades? Eta Jokinek esatzion, una pepa. Pepa ditzen genion heriotza zigorrai. Bueno, zantzion, laguntzan. Orduan 28an, abogatuak kuntziran Burgosko kartzelara. Eta kuntzian Bandrez, Jose Antonio Etxebarrieta, eta hirugarrena Jokin ez dago goratzen, nortzen. Nik usten dut posiblea da Ruiz Eberio izatea Uriarteren abogatua zelako. 3 juntziren. Eta deitu zieten 6 heriotza zigordu nahi. Eta argazki bat dago, argazki bat sare tartean, sareak ikusten da kristala eta burdinak ikusten dira, eta 6 arpegiak. Jokin aurrean ikusten da, eta Bandrez hartzen da, eta behar bada esan ziona, eskaera hori egin ziolako, berak esaten dio, mira Jokin, me has pedido una pepa, y te traigo otra de regalo, te traigo 2. Eta Jokin oso serio esan zion, de puta aldaba. Esto servirá para que nuestro pueblo se movilice mejor. Eta Jose Antonio Etxebarrieta aurrean zegoenak esaten dio. Mira Jokin, si no llega a estar este cristal y esta red, te pego una hostia. Eta Jokinek erantzun zion. No estamos diciendo de que estamos dispuestos a dar nuestra vida por el pueblo, para que sea libre. ¿En qué andamos? Aixi gelditu zen. 6ak antxe daude. Beste 5ak onartu zuten Jokinen hitzak. Etan daude aurrean Izko, Uriarte eta Jokin. 3 dira, 2 heriotza zigor dauzkatenak. Nik hori oso ondo ulertzen dut. Jokin presta zegoen, prestatuta zaukan ere bere hitzak, azken hitzak emateko egiteko.
Eta beren eskaintzak ziren 3 militanteak hiltzeagatik gure herriak ez du borroka geldiaraziko. Areago jarraituko du gogorrago. Eta ni arronago honela hiltzeaz. Hori ez zuen beharrik izan, eskera. Eta gero, gure gana etorri ziren, abokatuak. Gure kartzelako mintzategiak eta itxita zeuden. Zeren ordu bat egoten da kartzela izteko. Eta andrakotea guri aldein da, gu oiategian itxita ginen. Eta somatu zen horrelako zarata bat. Eta tienen bajen al locutorio. Gizondezko bat, un militar. Jetxi ginen, bagenekien sententzia izango zala. Zatik, bezperauan, 1927an, abogatuak deituak izan ziren Burgosa sententziak firmatzeko, eta ez zuten firmatu. Jetxi ginen gu 3, eta antzauan Jose Antonio gogoratzen izuz. Unzten de behazela eta besteak inor inez gogoratzen, beste inor. Ilun zauan, oso ilun. Eta esaten diguna, da, nik bakarri goza bat entzuten den. 9 penas de muerte. Jokin, Xavier, Teo, 2. Ez dut besterik entzuten. Ez dakit ezer gehiago. Bapatean ustu egiten naiz. Bapatean sentitzen den ere barrua apurtuta. Apurtuta ez. Ez nintzen inun. Eta Mariateko olako otzikarra sartu zeidan esan eseri egingo naiz. Zati ni ez naiz esartzeko. Eseri egingo naiz eta kamamila ekarri zuten edori, ez nuen hartu. Hau esaten dut jenden aurrein nola lehen da bizia. Eta ez nuen hartu, nire herrian nagoelako. Eta gora jo ginen, neskak. Gora iota oso gogorra izan zen. Gora iota 3, arantza asoluzioa zaukan. Ion eta biok, bina iotza zigor, bai Xabi Arrizkok eta bai Jokinek. Beraz, etzan hitzik ere ez negar egin eta heldu elkarri nik uste dut pixkazea, dar. Eta gogoratzen naiz, Ionek aldein egin zuen komunea, eta pena hundia daukagun itzan bere atzetik, eta esan zian, egon lasai itziar. Jokin ez dut hilko, Xabiar hilko dute. Xabiar Aizkori leporatzen zioten bere izatea ejekuzioa egin zuena. Melito Manzana zena, torturatzaile purrukatua. Torturatzaile inorkanztu izango ez duena, eta Jose Sainz guk ere ez, ondore. Eta orduan esan Ione ez Ione. 3 jarri diote bina eriotza. 3 horiek daukaten lepoa. Eta beste guztiak ere olesi pentsatzen zuten. Beraz, 28tik 30 ikaragarri. Abrisketatik dakit gauza bat, orain esan du, baina bat gauza gordeta izan ditugu, 50 urtetan. Ez dezagun naztu, frankismoak ez duela nahi izan, Budezek ondo esan duen bezala, ez du nahi izan ezer jakiterik, gauza askota. Eta gu isilik longa gauza askotan, ez zintzen hitz egin. Orain ere, ez dakit zen neurri arte, alizango den. Baina, aigea. Eta 2 egun eta 2 gau horiek sinistezeinak izan ziren. Ni bizi nintzen, sekulan ez detutzi jateari. Gure amak beti esate zuen hilkozia jaten. Baina horrek mantentzen nuen.
Lo ez nuen egin, gainez nion usten ere gurputzari esaten nion, itziar, ezin dezu loik hartu. Denbora guztian honela da. Jokin deitu mesedez. Jokin deitu mesedez jokin esaten nion. Ezazu pentsatu, deitzen ez banauzu, hobeto geratuko naizenik. Nahi haude zurekin gaua pasatu mesedez. Zurekin nahi dut gaua pasatu. Eta nire intentzioa zan gau hori eskatzea, eta gau horretan berarekin maitasun izugarriaz. Elkarrekin bere puskan ere zabalean ekartzea, bere seme edo alaba izatea. Hori zan, nire gogoa. Eta horrela bizi izan genuen, elurra mara, izotza. Dirudienez, 25 urte aurretik, horrelako bat izan zutela Burgosen, baina ordura arte horrelakorik ez ezagutango eguraldi izan zen. Eta 30 izan zen ikaragarria. Gu jakin genuen, baina ordun ere berandu jakin genuen, gu beti azkenan ginen gauza guztiet. Etorri zienien gu gana, eta komutatuta zirela. Ordun bai hartuko gendula turroia, zeren etorri ziren gabon egunean turroiarekin. Eta guk esate gendun turroia nola jalike. Ez dakigu hilik ez dauden momentu honetan, mutila turroia jantzuten. Eta jokinek lo egite zuen. Eta bere gainean zegoen Txomin Ziloaga goiko zeltan, pasatzen denbora guztien, pasatzen etortzen bazien bila eramateko, guardia egiten zuten, eta Txomin Ziloaga jokinen ziegan parean. Eta esaten, kabron, komorronkas gainetik. Eta jokinek beti esan du eta ezagutu dut horrela. Momentu zailenetan eta hainbat basatu ditu, jokinek egin du lo. Eta beak esate zuen, batakit itziarri amorru ematen diola. Baina inhibizioa bezala zela beretzat. Osea, lo hartze zuen horrekin, eta gaina gauza bat zuen beti. Gertatu behar duena gertatuko da. Eta punto. Eta beti esate zuen bestia. Edo zer gauza asumitzeko presnago gure herriaren katik. Beti, hori beti preste zaukan. Orduan, 30 izan zen, baina gizonezko kartzelan esplikatu behar dizut ze gertatu zitzaien. Kartzeletan askotan juten da argia. Partzelan pasatu dezuenok, badakizute zer da. June itxen argia, ez dakit karraga ez tegin nolakoa dan, edo kablen bat gaizki dagoen. 30 juntzienian esatea komutazioarena, juntzian berriz, Andres eta ziak, eta orduan, usten dut beste berenkideak ere antzidela. Eta batean, argia juntzen. Eta zean abogatuak argia juntzen eta biai elokutarian zaudela. Eta abogatuak agertzen dira kandelakin eskuetan. Eta eusko gudariak abesten. Zilez esaten duen edatea. Eusko. Eta besteak entzun zutenean, jokinek esaten du. Momentu hartan, 80% naukan, ja lepoa moztuta. Beak, ja guztiz pentsatu omentzun. Momentu hartan esan zuen. Ja, badatoz, ja esatea ez dagoela komutaziorik. Izan zen, alderantzizkoa, orduan, hango kurriskak, hango zeak, hango dana zeak. Horrela, baina ze gauza kuriosua gertatzen dira bizitzen. Beraz, nik nire zia bukatzeko, nire abitzat, gauza bat esango dizuet, nahi izan ezkero, gure borontate guztia jarri ezkero, aldela irabazi, erregimen ilunenari, ankerrenari. Aldela irabazi, bataila bat, aldela irabazi, eta bataila irabazten da gerra.
bataila hori denon artean irabazi genuen. Eta ez dute jakiteri nahi. Gazteak ez dezaten jakin, zeren beren iragan hurbila da. Eta horretan dabiltza eskutatu nahian. Esate bateako izinbestekoa da. Hori irabazteko konpromisua izatea. Bakoitzaren konpromisua bakarrik ez du balio. Konpromisua antolatua, konpromisua taldekoa, konpromisua antolatua behar du. Maila horretan lortzen dugu batasun bat. Batasuna behar dugu indarra egiteko. Denok. Eta indarra behar dugu, batasuna eta indarra behar dugu, hain zuzen, gure herria askatzeko. Eta behar dugu momentu baten eta beti herrien elkarganatzea. Elkarturik herriak. Nazioartekoak ez dietzan behar zergaitik. Hemen bertan, Katalunia eta Galizia eta Euskal Herria eta kanpokoa elkarturik, elkartasun handi horrek garamatza hain zuzen zubireutza lortzea. Eta zubireutza lortzen bada, independentzia eta sozialismoko bidea egiten ari gara. Eta tresna horretarako ezinbestekoa eta nagusiena borroka da. Borroka gogorra da hitza euskeraz, baina borroka egunero egiten dugu. Lana ez badugu lana bilatzen. Etxeik ez badugu etxea bilatzeko. Borroka egin behar dugu, gere lanpostua gordetzeko. Ez esaten. Behar dugu, borroka egin behar dugu, eguneroko ogia eukitzeko. Behar dugu ikasketak izateko. Behar dugu geure nortasuna izateko. Eta herriaren nortasuna gordetzeko. Nahitzen, borroka eguneroko gaia da. Ez da zerbait, borrokalaria izatea oso importantea da. Eta niretzat ohore bat, esatea, zein borrokalaria zena, ze gogore. Hori ikasgai hori Burgosko prozesotik gaur arteraino etorri da. Zerbait ikasi bar dugu hori izan da. Konpromesua azkenengo muturroraino gurea nahitezan eramatea, nahitezan egitea, gure lana betetzea. Hori izan da. Nazioartekoarekin harreman estua. Herriarekin protagonismo osoa. Herria bere izan da, bere taupadaz bizi izan gera. Bere taupadaz egin dugu lan bat eta bestea, edo ez dugu egin, hau edo bestea. Beti berarekin. Eta gero, nazioartearekin, eta gero, geure arteko elkartasuna. Eta hori herrigintzan lortzen da. Hori guztia. Hori izan da, ikasgai bat niretzat izan dena behintzat, aurrera jarraitzeko. Orain arte. Eta orain arte, gure artean, bizi izan gehiokin eta biok, dakizuten bezala, beste bizitza bat jarraitzen gure bidea, gure ustez, eta, duela 15 urte jokin kursitzeko. Hemen ni nago zuen artean. Eta guztia, zuen esku dago orain nahi dezuela. Ni prest nago. Eskerrik asko Itziar, oso gustora egon gara entzuten, aurre ikusitakoa, baino bizko, bai, 8 eta 20 ordu hori izango da gutxi gora bera. Ez dakit hemen zaudetenok galderaren bat egiteko daukazuen, zuen txanda da. Eta ez dakite, igual, ez dela galdutuko izunik, Elizaren papera oso garrantzitsua izan zen Burgosko prozesuan, eta pixkat kontatuko zen iguke. Nik esango nuke, eta hori Itziarri entzun nion,
Euskal Elizako pertsona asko mugitu ziren prozesatuaren alde, eta batez ere salatzen giza eskubide urraketa 70etik aurrera komunikatu asko daude, edo deklarazio asko daude publikoak, Euskal Elizako jendeak salatzen hemen torturatzen dela, hemen giza eskubidea zapaltzen diala, eta horregatik handik aurrera frankismoarentzat Euskal Elizaren parte hori, pertsona konkretuak, baina asko, beretzaia ziren, beretzaian bihurtu ziren, beretzai baten bezala, etako militante bezala, egiko ventilante bezala, edo langile bat bezala, ez? Eta, bueno, nik usteet handik aurrera etortzen da hori, gure historiografian los curas de ETA eta gauza horiek, ez? Baina irakurtzen baditugu idatzitakoak, epaizak hauek, ikusten dugu dana dela, hori giza eskubideen alde. Giza eskubideen alde, ez dago etako gauza bat idatzita da, eskubideen alde, hemen giza eskubidean errespetatu behar dira, bizitza da importantena mundu honetan, eta, bueno, kristianoko zea hori defendatzen, ez? Bai, eta beste galdera bat, ezagutzen dugu, jendeak ezagutzen du ondo Burgosko prozesua, hau da, beste leku batzuetan, eta sasoi hartan gutxi gora bera, Frantzian 78ko maiatza izan zuten, 74an Portugalen, klabelinen iraultza, esan genezake Burgosko prozesuak sortu zuen lurrikara Euskal Herrian antzeko erreakzio bat izan zela? Nik usten dut lehen esan da bezala Franco ikututa utzi genuela, baina batez ere hemen loraldi kultural bat egon zen oso importantea, lehen hemen aipatu dugu pixka bion artean, eta loraldi kultural horrek eraman zuen loraldi birsortze politiko bat ere bai, eta nire ustez hemen 60-tik, 70ko hamarkada hori behin oso importantea izan da. Oso importantea 10 urte horiek, oso importanteak. Hor nik usten dut gazteria, orduko gazteria, gaur 70 urte derrigorra zeuki behar, orduko gazteria oso importante izan. Danian, nun baiten sartuta zagoen, nun baiten borrokatzen ari zen, nun baiten bere nortasuna azaltzen ari zen pertsona bezala ere. Eta gainetik gauza bat herria maite zuen. Herri sentimendua, herri zena, herri maitasuna, hori bizi genuen. Eta hori da esate bateako nik gaur egun gutxiago ikusten detena. Ahulago ikusten dut. Askoz ahulago. Beste erabatea, globalizazio honek puskatu egin du gure herriarekiko maitasun hori. Globalizazio gauza honak ekartzen ditu, baina txarrak ere baditu. Eta gure herriarekiko behar hori eta maitasun hori bat egitea eta taupada hori ez dago, nire iritziz gutxiago dago. Grina hori, baina ordukoa izan zela maiatzaren 78ko maiatza zerakoa, Pariskoa, gu bete-betean ginen hemen. Eta ez genduen zergaitik egun behar Parisera. Parisen Jean-Paul Sartre eta horiek egon ziren. Jean-Paul Sartre orduan zebilenan buru belarri manifestazio ikaragarriaiek egiten zianak eta greba handiaien aurrean eta tipo bat zehatzen esplikatzen, bea ideologoa gainea, filosofoa eta esplikatzen hori guztia. Eta horrek, izugarrizko golpe hartu zuen. Golpe hartu zuen, zeren da iraultza, nola esango nuke, bete etzena.
Osea, falsua. Bertan behera gelditu zen. Izan zen, maietzan ekainean bukatu zen. Degole bokatu zuen hori zanpada baten. General batekin hitz egin zuen, generalek esan zion. Te doy mi palabra, eta besteak irratitik deitu zuen esanaz. Llamamiento al Champs-Élysées, jende guztia ara juteko, berak emango ziola, langilei honen besteko, 10% emango ziola, langilei, gorakada guztiei, eta 35 gutxiene zaukaten nahi. Eta horra apurtu egin zuen greba kristona Frantzia oso geldituta zauan grebaz. Eta horra apurtu zuen, baldintza ekonomikoakin, erreforma baten sartu eta punto. Orduan, hori esplikatzen du oso ondo Jean-Paul Sartrek. Jean-Paul Sartrek zuzen egin zuen, Giselle Halimiren idatzi zuen liburua burgozko prozesuari buruz, atarikoa egiten du Jean-Paul Sartre. Esaten dute, maiatzekoa izan zen, revoluzion frustrada. Gauza asko bai aurrera pausuak eman zituzten, hainbat eztabaida egon ziren, baina gero han ibili ziren burukideek ez zuten ere ejemplo hundirik eman, Zatik gero bukatu zuten hor, ez eskerrean, hain zuzen, ez eskerrean. Etzate gurea importantia izan zen. Nik uste dut, 68 urte horiek oso importantea zen, bai mugimendu asko, bai mundu osoan, baina baita ere hemen Euskal Herrian, baina hemen dago beste faktore bat, 68tik aurrera, hori errepresioa eta giza eskubideen urraketak handitu zuten, handitu zuten asko. Eta hori markatzen da historia osoa, handik aurrera. Eta, jasotzen ditugunean testigantzak, garai hartako testigantza eta gauza, batzuk esaten dute, etako ekintzak, armatuak, dana tapatu zuen. Dana, beste ekintza kulturala geratu zen azpian. Bai estatutik, bai gizarteen artean. Hori transmititzen digute pertsona asko, ez? Horatzean badago gauza asko mugitzen eta mugimendu asko eta alde batera bestetik, baina etako ekintzat gero eta gehiago eta represio gero eta gehiago hori, violentzia hori, giza eskubideen urraketa horiek, nola tapatzen da hori gero eta gehiago tapatzen dira beste gauzak, hori entzuten dugu ere bai, ez? Orduan, nik uste importante izan zela, baina hor dago inflexio puntu bat, handik aurrera, hori violentzia eta gauza hori guztia. Eta gauza bat, Burgoseko prozesuan, berak esan dugu, Roberto Jauregi hil zuten polizia, 1970ean, gero komutazioa etorri ziren, eta ez zituzten hil hori prozesatuak, baina 3 biktima mortala daude aurten, Gipuzkoan. Eta bia poliziagatik, izan zen Perez Jauregi, beste bat Donostin, Antonio Goñi, manifestazio baten zegoen Burgoseko prozesuaren kontra, detenitu zuten, torturatu zuten, atera zen, eta suizidatu zen. Geratu zen lerrein da eta suizidatu zen. Eta 3. biktima izan zen pixka lehenago ekainean, Tolosako abenidan Donostin, trafiko istripu txiki baten agertu ziren Guardia Zibilak, argi ez daukagu ze gertatu zen, baina 3 tiro eman zizten. Hitz egiten badegu giza eskubideen urraketari buruz, 1970ean 3 biktima daude eta 3 biktima horiek poliziaren biktima mortalaria, ez? Eta nik uste biktima horiek igual ez dira ezagunak, baina, gure lana da hori ere bai, ez? Hori ateatzea ere bai. Galderarik hemen? Norbaitek badaka galderarik? Nik dakat azkenengo galdera, bestela, bai. Ze mailatan eragin zuen Burgosko prozesuak Frankoren erregimenaren amaieran? Askartu zuen eta ze modutan askartu? Guretzat bai.
guretzat gehiegi esan dut. Guretzat batzurentzat edo nik ezagutzen duten jendearentzat bintzat bai. Azkartu zuen, zeren ordurako ja iskanbila handia zegoen beren artean. Franco gerra hotzean ginen, hori da lehenengo gauza. Gerra hotza, Sovietar Batasuna eta Amerikako Estatu Batuen arteko gerra hotzean. Hor, baita ere, Frankok jarrita dauka bere ondorengo politikoa, jefe de Estado, eta da erregea, bere semeaz dana, noski. Eta gero dago, ordurako mugitzen ari diran ari horiek oso garrantzizkoa dira, Amerikanoentzat oso garrantzizkoa dira, Franco behaiekin egotea, zeren dauzkan zeak arsenalak esaten dut, dauzkan Torrejon darbo daue, baina nola deitzen bia. Base militar horiek, esate bateako, orduntxe jarriak dira. Eta haidia, eta komeni zaie gainea, jartzea, bai Italian nahi dute jarri, eta hor kriston borroka daukate. Alde batetik Amerikako Estatu Batua, beste aldetik Sovietar Batasuna. Eta hor Franco ezin du eta Estatu Batuak nola defendituko dute Europarrak Franco bat hori egiten duena. Orduan, eskua hor zabaldu nahirik Opus da sartzen dutena. Eta Opus, gainetik Opus horrek, hor dagoen Opus hori, liskarrean dago militarrekin. Eta momentu honetan, Burgosko prozesua gertatzen danean, beren arteko borroka handia sortzen da. Eta usten degunez, eta ez da historialariak eta esplikatzen dutenez, eta nik irakurri dutenez behintzat, irabazten dutenak sektore gogorra da. Sektore gogorrak irabazten du. Eskatzen dute, izan ere, hilan 9 bukatu da Burgosko prozesua. Eta 28 arte oso arraroa da horrein beste denboran epaia ez ematea. Epaia gaina sumarizimoan danean, gurea bezala, gerra kontseilu sumarizimoa papateko izaten da, epaia. Eta epaia tardatzen du ematen. Zergaitik, kokatzen ari dira. Behaien arteko kokapena. Kriston, orduan dago, orienteko plazan egin ziena milioiko zia hoiek eta bar. Orduan kokatzen dira hoiek guztiak. Daite esan, haidia nor lortzen duen hegemonia hor, nor gelditzen den agintean, eta Franco horrekin batea gerra eta egindakoak, hoiek dira momentu horretan eskatzen dutenak, eta haien kapitan gazteak eskatzen dutenak más capacidad de decisión, más capacidad de poder hacer y poder decidir eskatzen dute. Orduan, momentu hori ikusten danez, Frankori ematen dio golpea, eta behar bada hortik ere lotuta, baita hortik lotuta, 75ean gertatzen da 5 fusilatuak izatea. Txiki eta egi eta frapeko 3. Hor ere beste punto bat dago hori gertatu izatea eta, bueno, etzala baiturik izan. Behi euki gendun guk, eta ezertarako etzan nahi esan, etzan gauza baladi edo gratis egindako gauza bat, hori bere papera jokatu zuen. Eta zean 75ean 5 horiek hiltzutenian, etzaun baiturik. Herria mobilizatu zen, gu guztiok, kartzela guztietan zian ginen, gozerreban ginen, nazio artearen mobilizatu zen. Baina hor, sektore gogorra, Frankorena, Franco ikututa zegoen, ja hilda zegoen, ja Franco. Franco bere ondorengoa hor zegoen ipinitza. Eta bere ondorengo hori, Juan Carlos I, bere ondorengo horrek, euki behar du bere ondoan
zein, eta hortxe dago borroka, edo bere aldeko franko-frankistak edo opusekuak izan. Eta hor dago liskarra. Eta nik behintzat ere ikusten dut argiago, eta historialari batzu behintzat horrela kontatzen dute, momentu hartan irabazi zutela gogorrak. Eta egia dena da, Frankoren erregimena ez dela suntxitu. Hori da, daukagun erentzia oraindik. Frankoren erregimena berez ez dago suntxitua. Hor daukagu. Eta ez daukagu aipatu behar zein ibiltzen diran bosketetan. Horren alde. Ez dakit nire Nik ez dakit, azkartu zuen edo ez, azkenean Franco ohean giltzen, eta gero trantzizioa badakigu nola izan zen, baina, gutxienez, balio zuen, nire ustez balio zuen, oposizioa batu elkarrekin egon, ez? Bai, eusko nazionalistatik, komunistara, anarkistak, oposizio osoa, etzai komun bat zegoen, eta bere kontra egon, ez? Eta hori, nik uste dut oso importante izan zela, eta bigarrena, lehen esan dudan, bezala, Euskal gatazka historikoa, ez da Euskal gatazka azken hamarkadakoa, Euskal gatazka historikoa nazioartean zabaldu zuen. Eta nik uste dut hori, oso importantea izan zen. Eta hori, ez dakit azkartu zuen, baina nik uste dut bi faktore horiek importante izan dira gure historian, Euskal Herriko historian. Bale, onaino, gelduko garaia uste dut etxea joateko ordua izango dela. Mila esker etortzea gaitik, mila esker jarraitzea gaitik internet bidez, eta gure bi gonbidatuei ere mila esker oso solasaldi interesgarria izan da, ni behintzat oso gustura naiz eta eskerrik asko. Debako herriari eskerrak. Hemen ez zaudete orduko gazteak. Askoz gazteagoak. Baina, bat edo beste bai. Hemen ikusten ditut mailan, anaia, lengusua, lene, eta batzu bai. Eta, nire iloba, bere ama, Burgosko prozesuan, zenbat egunetan, goizeko 5etan, bi ume txiki bat etxean utzi, bi ume txiki barkatu etxean utzi, bat bera, eta bestea bere anai zaharrena, eta haurdun hirugarrenena antzegoen, unaiena. Eta, bide batez eskerrak zuen etxean guztiei, eta nire familiari ere bai guzaintzeagatik, gero, kartzelan. Oraindik urte asko falta dira, eta oso urrunduta egon zaiokin eta bakartua, Kartagena. 16 bera bakarrik eraman zuten Kartagenara. Beste danok binaka gelditu ginen, kartzeletan. Mila esker guztiagatik.